bidei laburtxo bat egingo dugu online ikastaro batean zehar, bai? Hauxe da ikasleek eta zuek erabili behar duzuena. Orduan, sartuko gara eta jo gutxi gora bera ea zer topatzen dugun, Orduan, behin ikastaroan sartuta. Horrela, hauxe da topatuko duzuena, orduan lehenengo orokorra deritzen hortan, dituzu hainbat baliabide orokorrak. Esan ikaslei hauek ikusteko, bai, azalpena, bai, bertan daude hainbat aholku, bai, galdera batzuk erantzuteko, orduan lehenik eta behin hori egin dezala, bai. Gero, ezagutu ikastaroa hontan agertzen dira gutxi gorabehera baliabide nagusiak. Orduan klikatzen baduzu, bai, agertuko zaie bideo bat, eta hemen, bai, ez daukate azalpenik, bai? Baina, bueno, behintzat balio du ikusteko zer topatuko duen leku bakoitzean, bai? Gutxi gora bera. Esan bezala, bai? Eta gero hemen batez ere, foro bat daukazue ikastaroko topagunea. Eta horren topagune hortan, konpartituko ditugu ikastaroko mezu guztiak. Kasu honetan, importantea da jakitea ikastaro bakarrean ez daudela bakarrik zure ikasleak, baizik eta besteenak ere bai. Ikastaro berean egon zaitezkete 10 irakasle eta 40 ikasle, bai. Eta zuk ez duzu haien berririk jasoko. Bakarrik erabiltzaileen zerrendan ikusiko dituzu, baina ez zaizkizu ez haien mezuak iritsiko, orduan. Foro honetara botatzen dituzun mezuak, bai? Bakarrik zure ikasleek ikusiko dituzte, ez besteenak. Ados? Orduan, hauxe erabili dezakezu, abisoren bat eman nahi badiozu ikasle guztiei batera, bueno. Karo, ikastaro hontan izena emana duten zure ikasleak. Noski, beste ikastaro bat balin bada B bat jadezagun, hango foroan egongo dira. Eta gero hemen behian, dituzuen mintzagelak eta tutoretzagela. Orduan, ez dakit erabili beharko dituzuen ala ez, baina, bueno, horrek ez dauka beste munduko berezitasunik kasi, ezta. Gero, eskubitara dituzue hainbat bloke, eta, bueno, beste gabe. Jakin, hemen dagoela, hau dela Euskaltegiko ikasleen bloga, eta orduan, bueno, bai? Bertan publikatzen dena, zuek ere publikatu edo zuen ikasleek ere publikatu ditzaketela gauza bertan, aizu aldizkaria zer esanik ez, hemen lotura batzuk ustez interesgarriak izan daitezkenak topatuko ditu. Eta bukaeran, eskubitara blokeen artean, bi hauek dituzu eta hauek bai oso tresna garrantzitsuak dira zuen jardunerako, bai? Alde batetik, ikastaroen dedikazioa daukazue, hemen klikatzen baduzue, dedikazioaren tresna izeneko hontan, agertuko zaizue. Epe bat markatzeko aukera, eta ikasleen zerrenda, kasu honetan bakarra dago. Orduan, nik jakin nahi duzen denbora sartu duen ikasleak data hauen artean, aukeratzen ditu datak, gero ematen diotoni, kalkulaturi, guazen ditia porba, jarri dezagun, 2000 eta 19tik, ezta? Hoxe da, berdina, baina jar dezagun, Maika, abuztua, 2020. Kalkulatu. Eta 4 ordu, ulertzen da? Orduan, tresna honek ematen digu gutxi gora bera ikasle bakoitza zenbat denbora eman duen ikastaroan esan bezala, gu markatzen dugun epea, izan daiteke azken hilabetean, izan daiteke ikaste urte osoan zehar, gu nahi dugun bezala. Eta beste tresna oso garrantzitsua, hurrengoa da ikastaro osaketaren egoera. Orduan, sakatzen badugu hemen ikusi ikastaroaren txostena, agertuko zaizkigu erabiltzaileak, nire ikasleak, kasu honetan, eta ikastaroan egin beharreko ariketa guztiak. Zerrendatuta. Ikusten duzu, nola dikoan zerrenda? Orduan, markatuta daudenak egina daude, eta besteak ez, besterik gabe. Horrekin, biztadizo batean, badakizu ikasleak zer egin duen eta zerrez. Kontuz, jarduera guztietan
markatuta egoteak ez du esan nahi egina duenik. Agian bakarrik ikusi egin du. Jarduera motaren arabera batzutan aski du zabaltzearekin, ja markatzeko, eta beste batzutan ez, beste batzutan galderak erantzun beharko ditu, edo zerbait bidali beharko du, benetan egin duela adierazteko. Ados? Baina bi tresna hauen bidez, oso horreiz eta edozein momentutan hartu dezakezue ikaslearen gutxi gora bera, bai, zertan ari denaren, sensazio bat gutxienez, bai? Ikasle batek, azken bi astetan, ez badu ordu bete ere sartu, eta jarduera zerrendan, lau bakarri markatuta baditu 200 jardueretatik, zerbait gaizki dijoa. Adibidez, bai? Bale? Orduan, hauek nolabait esateko tresna orokorrak. Baina non topatuko ditu ikasleak jarduerak, ariketak, zereginak, dena delakoak. Azalpenak, bai? Hemen ez dago ezer. Bai? Hemen dituzue 14 ikasunitate, laginak jasotzeko beharrezkoa dituzuen unitateak oraindik ezkutuan noski. Bai? Eta orduan, unitate hauekin ikasturte osoa egingo genuke. Bai? Unitate bakoitzaren iraupena 15 da, 10 orduko lana eskatuko dio ikaslari, autoikaskuntzan eredua jarraituz. Eta orduan, ikasunitatean izenburuan klikatzen badugu, hortxe agertuko zaizkit, esan bezala, hurrengo 15 egunetako lanak. Bai? Orduan, lan hauek diseinatuta daude, irakasleak zuek ez duzu ezer ez gehitu, ez kendu behar, zuek egin behar duzuena da, agian, aholkatu ikaslari hau egin edo ez egin, baina zuek ezin duzu aldaketarik egin jarduera hauetan. Ulertzen da? Foro bidez edo bidali dizkezu osagarriak, baina bueno. Bai? Orduan, hemen da jarraitza, ariketa zabaldu, ariketak hainbat motetakoak dira, galderak erantzun beharko ditu, zerbait idatzi foroan, zerbait igo esto, wiki batean zerbait idatzi, bueno, esan bezala hori oitxurarekin hartzen da, bai? Egin ala konturatuko zarete, bakoitzak ikono bat dauka, eta orduan, iritsiko da momentu bat, ikonoa ikusita bakarrik ja jakingo duzuela, ze motatako ariketa da. Ikastaro hontan, gehienak, galdetegiak dira eta galdetegiaren ikonoa hauxe da, bai? Ikusten baduzue, hemen balin badaude, unitate bakoitzan balin badaude, 25 jarduera, kasu hontan, 13 edo 14 galdetegiak dira. Bai? Baina gero daude foroak, gero daude karpetak, bueno, nahi duzuna. Eta gero, unitateren amaieran dituzu alde batetik mintza saioetarako, guk gela saioak deitzen diegu, gela saioetarako programazioa, likatzen baduzue, hauxe da ikasleak, bai? Mintza saioan egin beharrekoa. Bi mintza saioetarako programazioa dute, eta hemen daukate autoebaluazio jarduera bat. Bai? Unitate bakoitza dauka berea. Eta gero, ikastaroaren arabera baditu osagarri batzuk. Bai? Adibidez hemen, kasu honetan, ikasten laguntzeko osakatzen badu, bertan jasoko ditu. Bai? Hainbat iradokizun, berak bere kabuz jarraitu alizateko sakontzen eduki hauetan.